Kaixo, adunatarrak. Bueno, gaur erakutsiko dizuet pantalla nola kapturatzen dan. Mobilakin hain erresiten dan bezala salvar pantalla, o kapturar pantalla, baina ordenadorekin. Bi aukera erakutsiko dizuet gaur. Lehenengoa da, hemen beran jartze baldin zuen herramientas de recortes aplikazio honekin. Ikusi, hemen nuevo eman, berria eman, eta aukeratzen dut gu nahi den zatia. Bai, adibidez, hau, xaguakin aukeratu, utzi, eta irudi bat egin dio. Irudi honetan hemen eskubiko botoia eman, kopiar eman, eta adibidez, Wordeko artxibo baten, dokumentu gutxa, hemen, eskubiko botoia eman, eta ingo dugu itxatxi. Bai, ikusi zuen zer erresa danez. Eta bigarren aukera da, herramientas de recortes hoi ez baldin bakezu aplikazio hoi, ordenadore guztik tekladuan eukitzen du tekladu bat goralden eskubitan impant jartzen duna. Bai, hemen, teklado ordenador print pant, imágenes. Ikusi zu hor goralden daun horrei sakatuko jau holaxe. Wordeko artxiboa jungo gea, eta hemen emango dugu Ctrl V edo eskubiko botoiai eta pegar. Eta ikuste zuen bezala, diferentzia da, impant honek pantalla guztiek kapturatzen dula, eta besteek lehenengo aukerak gu nahi gendun irudia. Baina honek pantalla osoko hau ere rekortatu dezakegu, adibidez, aukeratzen baldin badu irudia hau, bai, bi aldiz klikin, eta hemen agertzen da moztu aukera. Orduan, hartzen dugola, mozte edo adibidez horreaino, txurian eman, eta orduan dazkeu bi irudik hementxe moztuta. Gero nik uste gehiena jakingo dezuela, baina irudi baten eskubiko botoia emate baldin bai duzue, eta egokitu testua eta karratuan, iten duzu irudia moitu eta jarri zuek nahi zuen tokin horrian. Adibide, honei ere emate baldin bai eskubiko botoia egokitu testua karratua, hau ere moitzen da. Besterik ez. Bale, bueno, aio, ondo izan.